Kaixo, nire izena Irati Epelde Pagola da eta Aztiko ikertzailea naiz. Azken 10 urte hauetan itsas teknologiak sailean aritu naiz lanean. Gure lantaldearen helburu nagusienetako bat itsasoaren ezagutza fisikoan sakontzea da. Baina itsasoa zabala eta oso konplexua denez, konkretuki nire ikerketa eremua kostaldera mugatzen da. Eta konkretuki Euskal Herriko hondartzetara. Bertan, beraien ezagutzan sakontzen dugu, eta berauen kudeaketa jasangarri bat izateko behar ditugun informazioak eskuragarri izatea. Nire pasioa beti izan da ingurugiroa, eta baita teknologia ere, orduan biak uztartuta zientziaren mundu hontara murgildu nintzen. Eta mundu hontatik gehien asko gustatzen zaidan gauzetako bat, lantaldean egiten den lana dela, eta une oro ari naizela naturari buruz geroz eta gehiago ikasten.